Dakizuenez, oindala urte batzuk, ez direz asko bez, baina baten batzuk badirez, bai Kriskitinek, bai Berbarok, bai Gerediakak be, eiban saiakeri edo eibien saiakeri memoria historiko hau ez astuteko, gure bombardeoaren memoria historikoa ez astuteko, ez galtzeko, eta ondala beste urte batzuk, beste multzo bat, udalak bat eiban ekimen honegaz, eta horri esker, motanetako ekimenak bateratuta edo egiten duguz multzokatuta behintzat. Gure memoria gordetzea, gure oroitzapena mantentzea, guretzat ezinbestikoa da, ezta? Etorkizuna eraiki nahi badugu, behintzat, eta etorkizuna bakean, eta elkar bizitzan eraiki nahi badugu. Eta hori da gure asmoa, eta horretarako, logiko denez, beste agente batzuen laguntasuna behar dugu. Gogoratzen duguna, edo gogorak hartzen duguna, martxoaren 91an da, ondala 74 urte, Durango jasan eban bombardeoa bera. Ez dut datu larregirik emongo, baina gogoratzea ondo dago, eta datu gutxi batzuk emoti ere ondo dago. Hain zuzen be, bombaketa oso ankerra izan zen, dakizuenez Italiako abiazioak eiban, eta dakizuenez baite be 300 biktimatik gora egon ziren Durangon. Eta 31an, arratsaldeko 8etan, Andremariko elizpean izango da beste ekitaldi, urtero egiten den antzeraku, eta hau Berbaro, Gerediak eta Kriskinik antolatuta, eta orduen bombardaketaren oroimen ekitaldia Andremariko elizpean agertzen da. Gerediak horrek konpromisua hartuta dekoz, kumplikutu eta hortik aurrera, ez dakit.